Arratsaldeon, eta ongi etorri guztioi. UEUk antolatu duen mahai inguru honetara, Euskal Unibertsitatea auziak eta erronkak. Eskerrik asko noski guri antolatzeagatik, bereziki hizlariei prestutasunagatik, eta etorri zaretenoi, eta pantailaren bestaldean zaudetenoi. Justu oraintxe urtebete jakin monografiko bate argitaratu genuen, hauxe bera, UEUrekin lankidetzan, eta Euskal Unibertsitatea auziak eta erronkak, mahai inguruaren izen berarekin, ezta. Hain zuzen, UEUk 50 urte betetzen zituen, eta horren aitzikian monografiko bat, eta beste hainbat ekitaldi UEUk egin zituenak Euskal Unibertsitatea zertan da gaur egun, ezta. Orain 50 urte idatzi amestu, proiektatu, egitasmora ekarri eta urratsak eman zertan da. 12 adituren artikuluak biltzen dira, eta tartean hemen ditugun hirurenak, eta aurkeztu ingo ditut, bide batez. Nire ezkerretik hasita, Roldan Jimeno Aranguren, Angeles Iztueta Azkue, eta Xabier Landabidea Urresti. Roldan Jimeno, iruñarra, historialaria eta antropologoa, eta egun Nafarroako Unibertsitate Publikoko zuzenbide saileko irakaslea da. Angeles Iztueta, Tolosarra, matematikaria, matematikak euskaraz lantzen lehen eta harikoa izan zena, eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa sailburu izan zen, Juan Jose Ibarretxeren gobernuan, 2000 batetik 2005-era. Eta horren baitan, unibertsitate lege bat eta garatu zuena. Eta Xabier Landabidea, bilbotarra, ikusentzunezko komunikazioa, politika eta administrazio zientziak ikasia, eta egun Deustuko Unibertsitatean gizarte eta giza zientzien fakultateko irakaslea, okerrezpanago Euskal Gaien Institutuko kidea ere bai. Hirurak doktoreak, eta importantegoa dena, hirurak UEUko kideak. UEU orain 50 urte sortu zenean, 1975ko batzar fundazional bat edo egintzen Durangon, eta orduan 3 ezaugarri jarri zitzaizkion Euskal Unibertsitateak zer izan bartzuen, ezta? Nazionala, herritarra eta euskalduna. Eta orain 50 urte ondoren tokatzen zaigu gauza 3 ezaugarri horiek zer diren, nola dauden, eta agian aldatu dira, agian beste esangura bat, edo beste zentzu bat, edo beste praktika bat eskatzen dute, ezta? Aipatu bakarrik egingo dut jakinen Euskal Unibertsitatearen gaia rekurrente izan dela, eta azken hamarkadetan oso sarri landu den gai badela. Hain zuzen jakin bera ere neurri batean ezagutza jakintzaren divulgaziora eta transferentziara emana dagoen aldizkari badelako, eta bokazio horrekin jaio zelako, eta UEUren sorreran ere inguruan ibili zelako, eta beti lankide izan delako, ezta. Eta UEU sortu eta 2 urtera jakinen horrela idatzi zuen jakin taldeak, baina nik uste dut hau Jamari Torraldaik idatziko zuela, eta honela zioen Euskal Herriak bere kinka historiko larrienetan, eta parentesi erikitzen dut, orain ere bai, beti gaude kinka larrietan, mundu mailakoak, geureak bai, bere nortasunari eusteko eta bere etorkizuna irekitzeko bere unibertsitatearen premia nabaria du. Handik urte batzuetara, jada EHU eta Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta UEU noski sortuak zirela, berriro idatzi zuen Juan Mari Torraldaik, Euskal Herriko Unibertsitatea 3 administrazio esparrutan zatitua eta orekagabe eredu elebidun nekagarrian oinarritua, oinarrizkoenen artean oinarrizkoena falta zaio oraindik, benetan nazionala eta euskalduna izatea. Euskal kulturan murgildua eta hizkuntza ere benetan euskalduna izatea inplikatzen du. Esan nahi dute, pasatzen dira hamarkadak eta segitzen dugu pixka bat hasierako ideia hori lantzen, eta egora aldatuz joaten da. Eta 5 urte beranduago, atentzioa eman zidan 2000 hamarkadan, batxillardegik jakinerako ikerketa bat edo egiten du, pixka bat Europako herrialde edo komunitate eleaniztunek ze unibertsitate mota antolatu dituzten, eta esaten du ez dago unibertsitate elebidunik, guztiak elebakarrak dira. Horrelakoak. Gaur egun segurazki errealitateare beste bat dugu. Eta azken aipamen bat ingo du jakinena, orain
4 urte, ez 2015ean, Bolonia ezarri berritan, horre artikulu interesgarri bat idatzi ziguten, Ane Larrinaga, Milamurriok eta Karmele Artetxek, eta nolabait aipatzen zuten Bolonia ezarri izanak euskararen autuari are eta zailtasun gehiago ekarri zizkiola, ezta. Bueno, zenbaki hau egiteko auziak eta erronkak, ezta, eta galdera orokor bat esan dudan bezala. Gaur egun zer da Unibertsitate Nazionala herritarra eta euskalduna izatea, eta azpi galdera asko daude artikuluetan, interesa baduzu gai honetan, nik uste dut oso monografiko txukuna dela, Iñaki Alegria koordinatua, esan beharra dut, eta hor azpi galdera asko dago, zer da nazionala, globalizazioa eta nazioartekotze garaiotan, zer da herritarra, kapitalismo berantiarrearen garaiotan, zer sakontasun du prekaritateak irakasle eta ikerlari gaztei begira, momentuko oraintxe ez, nolabait albistegietan dugun gertaera, zer privatizazioak, zer da euskalduna, elaniztasunean, ze funtzio du egun unibertsitateak, funtzio kritiko eta eraldatzailearen osasuna zertan du, transferentzia gizartearekin, elkarlana, feminista ote da, berdinzalea, bueno, erantzunak hemen daude, gaur ez dugu hori dena erantzungo, ez? Hemen ardatz batzuk eta pixka bat esan dugun bezala esaldi fundazional hori, ez? Hamarkadetan da ona ekarri gaituna berriro formulatuko dugu. Eta horregatik hasiko gara lehen atal batekin edo abiatzeko modu batekin eta erreparatuko digu nazional izaera horri. Roldan, agian zure egingo dizut galdera, ezta? Zure artikuluan esaten duzu 2000. Hamarkada bukaeran, Espainiako Hezkuntza Ministerioak halako diseinatu zuen, halako zera bat, nazioarteko bikaintasun kampusa izenekoa, eta aukera bat egontzela nazionalizate hori lortu alizateko, baina aukera galdua gertatu zela. Orduan galdetu nahi dizut, laburrean esplikatzeko ze aukera zen hori, zer gertatu zen, eta ia gaur egun bide horretatik, joan da, aukerarik baote dagoen, edo hori ja itxitako bideak diren. Bueno, egia esan da, nik pizkat pesimista hasi nintzen nire artikulua, pesimista hasi jarraitu bukaeran ja pizkat optimismoari irekin nion atea. Karo, zuek artikulu hauek, artikulu sorta honetara eta eskertzen dizuet izugarriz, eta oso gustura gelditu nintzen botanituen gauzekin, eta beti nire buruan zeuden, eta hori partekatu alizatea, eta horren zuekin ere, kendu nuen hortik gogotxo, oso barneratuta neukan, obsesio txiki bat, eta nahiko obsesio, esan bezala, pesimista, zer gertatu zitzaigun, niretzat nahiko dramatikoa izan zen, Espainiako Hezkuntza Ministerioak zigilu bat atera zuen nazioarteko bikaintasun kampusa deitzen zena, eta orduan hori lortzen altzen nuen hainbat ezaugarri betetzen bazen dituen, orduan zer gertatzen zen, hau lortzeko modu simple batean esan da, bi aukera zeuden, unibertsitate handi bat, Demagun Euskal Herriko Unibertsitatea, lortzen alzuen bera bakarrik, eta hori lortzeko hainbat kampus zen dituen, hainbat ikasle kopuru, eta baina edota beste aukera bat zegoen, hain zuzen ere, unibertsitate ezberdinen lotura lortzea. Euskal Herriko Unibertsitatea berkabuz joan zen, eta lortu zuen nazioarteko zigilu hori eta bikaintasun zigilu hori. Karo, gero azalduko dute zertan zetzan eta ze aukerak aldu ditugunez. Nafarroko Unibertsitate Publikoa bakarrik gelditu zen, eta ara eta nork jo zuen Nafarroko Unibertsitate Publikoaren atea elkarrekin nazioarteko kampus bat egiteko Zaragozako Unibertsitatea. Ez dela Euskal Herriko Unibertsitatea baino txikiagoa, por cierto. Eta nortzuk egin genuen, Lleida, Errioxa, Zaragoza eta NUP. Campus Iberus deitzen da. Eta egun indarrean dagoen nazioarteko bikaintasunaren kampus bat eratzen dugu. Beraz, Euskal Herriko Unibertsitatea berez haiek bakarrik dira, eta gu, esan bezala, Errioxa
Zaragoza eta Lleidarekin batera. Zergatik dagoen Lleida eta, hor Kataluniako afera batzuetan sartu beharko ginateke, ez da gure momentu honetan oso interesgarria ere da historia hori, baina, utz dezagun. Baina badu zer ikusirik honekin, ez? Eta haiek ere saiatu zirenea Kataluniako unibertsitate guztiak batzen ziren, hain zuzen ere ikuspegi nazional batetik, hortaz, guzti hori unibertsitateen barruko interesengatik eta azkenan ez zen deusetan gelditu, baina haiek ere aukera hori izan zuten. Eta behituzte aukera galdua, haientzat ere. Baina gurera etorrita, niretzat oso dramatikoa izan da. Zeta egun Iberus Campusa oso garrantzitsua da. Eta gure egunerokotasunean indarra handia dauka. Ikerketa proiektuak ateatzeko, harreman instituzionalak gauzatzeko, edozein gauzetarako, ikasleen arteko hainbat proiektuetarako, eta gainera ez hori bakarrik, gero ere instituzionalki noski gure erreferente instituzionalak Logroñon, Zaragozan eta Lleidan daude, ez daude hemen. Eta hori 2000. Hamarkadaren bukaeran gertatu zen, eren egun. Baina horri gehitu behar diogu beste gauza bat. Areta larriagoa iruditzen zaidana eta honekin zerikusi handia daukana eta Euskal Unibertsitate Nazional batera begira areta dramatikoagoa edo nahi baduzue esperpentikoagoa dela. Zeta orain, momentu honetan, Europa osoan, Euskal Unibertsitateak sortzen ari gara. Oso gauza interesgarria eta oso gauza punta-puntakoa eta gainera oso unibertsitate gutxik lortu behar dutera, edo lortzen ari garena. Zeta zuk ez duzu, Europak zehazten dut zenbat unibertsitate europear egon behar diren. Osotara Europa osoan 110 edo izango dira unibertsitate europear bat sortzen dutenak. Zer gertatzen zaigu? Hor sartu garela Euskal Herriko unibertsitate publiko guztiak buru belarri. Eta historia errepikatu da. Euskal Herriko Unibertsitateak sortu duen kontsortzioa, Europako hainbat unibertsitatekin, eta Bordeleko Unibertsitatea sartu da. Eta gu berriro umezurtz eta nork gure atea jo Zaragozako Unibertsitatea. Eta bere eskutik Europako beste konsortzio batean sartu gara, UNITAN. Eta aretan nor dagoen gure unibertsitate europearran, Pabeko Unibertsitatean. Beraz, Euskal Unibertsitate Nazional bati begira, zer esan behar dizuet, eta badakit gutxiengoa naizela, baina gu, zuek baino Euskaldunagoak gara, edo Euskal Unibertsitate potenteagoak gara, gu bigarelako. Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Pabeko Unibertsitatea, noski Baiona dela eta, ez? Eta historikoki, Biarno, Nafarra zelako, ez da? Bueno, alegia, honek ez dauka ezanka ez bururik. Euskal Unibertsitate Nazional bati begira. Eta batez ere estruktura hauek, eta batez ere Europako Unibertsitate hauek, ja, estruktura egonkorrak dira eta, aurrerantzean sekulako, unibertsitate bakoitzaren politikak goitik bera markatu behar dituztenak. Ikasleentzat, irakaslentzat, ikerlairientzat, guzti-guztia. Eta orduan, niretzat
egun daukagun estruktura instituzionalari begira, egoera oso dramatikoa iruditzen zait. Eta gainera, gero agerterako dira gai hauek, baina pixkat botatzen dut ja beste kideek eta ere baitzegin alizateko, baina adibide bat. Orain, unibertsitate guztietan, master berri haunitz sortzen ari gara, ez da? Leku, hain zuzen ere, Boloniaren ondoren sortu zaigun estruktura, ez, graduak urte gutxiago daukate, eta orduan, masterrak aktibatzen ari dira, eta bar. Master interunibertsitarioak izaten aldira. Unibertsitate ezberdinek elkarrekin masterrak egin. Azkeneko masterrak, master interunibertsitarioak, Nafarroko Unibertsitate Publikoan, baten bat Euskal Herriko Unibertsitatearekin egin da, baina gehienak norekin egin dira? Bai Beruz Kampuseko unibertsitateekin, normala den bezala. Gure azken batean estruktura hori baita. Behitu, ze aukera polita galdu dugun, ez da, hor nazioarteko bikaintasun kampus bat Euskal Herriko, edo behintzat ego Euskal Herriko bi unibertsitate publikoen artean egin izan balitz, barkatu, orain momentu honetan, izango genituzke, elkarrekin master desente, gure ikasleak joan da etorri egongo lirateke, normaltasun osoz, zer esanik ez, ikerketa proiektu pila bultzatuko genituzke elkarrekin, hor egongo lirateke Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko gobernuak, bi kontseilaritzak elkarrekin lanean buru belarri proiektu beretsuetan, eta bar. Barkatu horren pesimista izateagatik, pesimista ez, errealista uste dut naizela. Angeles, gaiarekin segiz ez da, pixka bat, unibertsitate legea aurrera ateratzen naizuk, eta hor, zidazu esaten, noski era mugatutako legea zen, ala beharrez Eusko Jaurlaritzaren legea izaki, baina nazio ikuspegia emana izan zeniotela, ez da, aipatzen duzu artikuluan, eta orduan pixka bat azaldu iguzu hori, eta pixka bat Roldanek esan duen honetan. Horrena kokatu 2000 urtean sartu ginen gu Lakuara. Zan Lizarra gara ziren garaia, eta ordu sortu ziren udalbintza eta proiektu guzti horiek, eta naziogintzak indar berezia izan zuen urte horietan. Orduan, momentu horretan kokatzen gara. Unibertsitate alorrean, geneuzkan, erkidegoan, 3 unibertsitate, Euskal Herriko Unibertsitatea, berria, gaztea, 20 urte, Espainiako beste unibertsitateak bezalakoa, publikoa, baina ez nazionala. Araudia dalako Espainikoa. Momentu horretan ere, unibertsitate publikean, gazte horretan, zegoen izugarrizko arrakala funtzionarioen artean eta besteen artean. Funtzionarioak ziren ikerlari eta irakasleak mufazekoak, Espainiako funtzionarioak, eta beste guztiak hor bueltaka. Soldata aldetekin izugarrizko arrakala eta bide propiori gabe, hori izan errealitatea. Eta horretaz aparte, geneukan, Arrasateko Unibertsitatea sortu berria, kooperatiba bat, Euskaldun bokazioarekin, eta 3 kampusekin, Politeknikoa, Humanitate Fakultatea eta Enpresarena. Gero zeon, Betiko Deusto. Betiko Deusto, unibertsitate erlijiosoa, baina garai hartan ere, Euskal Filologia Deusto jarri zuen, aurreneko Euskal Filologia karrera, eta Euskal munduan ere gauzak egina zegoen. Oso unibertsitate desberdinak. Argi geneukan, naziogintzaren ikuspuntutikan, sistema guztiarentzat lege bakarra behar genuela. Bestela ez ginen ateratzen publiko espainola tranpa horretatik. Publikoa dalako, Murziako Unibertsitatea bezala. Oztopoak handiak izan genituen, zen eta, ez da erresa, lege batean elkartzea, Deusto, Arrasate eta EHU. Baina lege guztia da sistemarentzat egindako lege bat.
Argi geneukan ere bai, sistema horrek hemengo 3 unibertsitateak hartzen zituela. Baina atea irikin nahi genion ere bai, unibertsitate berri batei. Eta gure buruan zegoen UOK Euskalduna. Eta hor bide bat utzi zitzaion legean, eta bide hori ez da jarraitu, UOK Euskaldunik ez da egin, baina sortu da orain euniz pribatuak bide horrek jarraitu du. Baina momentu horretan pentsatu gendun UOK Euskalduna. Orduan, argi geneukan ere bai sisteman, unibertsitate sisteman, 3 unibertsitatea zaudela, oso izaera desberdineko unibertsitateak, baina sistemari Euskal Herriari irikita egon behar zuela. Momentu horretan planteatzen ari zen Boloniako prozesua. Orduan hasi ginen hitz egiten, graduak, masterrak, orduan debatea ere zen nola egin behar zen 3+2 edo 4+1, azkenean Espainiak agindu zuen, eta gero ginen 4+1. 4 gradua eta gero masterra, urte batekoak, hobikoak. Ez genduen aukerarik izan, Espainiak agindu zigun. Eta baina Boloniako Erasmus, Boloniako konvergentzia momentu hartan planteatzen ari zen. Ordu arte ere bai, Europan unibertsitateak zauden han, baina ez zegoen konvergentzia unibertsitariorik. Beraz, ikusten genuen aukera paregabea zala, gure sistema hori, 3 unibertsitateak biltzen zituen sistema hori, eta gravitate zentroa erkidegoan zedon hori, Euskal Herriko izaera izatea. Nola? Europan dagoelako, bai Nafarroa eta bai iparraldea. Eta Europa mailan elkartu proiektu amankomunak egiteko aukera genukoelako, bai Nafarroarekin eta bai iparraldekoarekin. Eta batez ere, legean aipatzen zen, aliantzak euskara eta euskal gaietan. Hori azpimarra hartzen zen. Orduan, egintzan legea zen sistemarentzat, irekia Euskal Herriari eta Europari, eta aipatzen da legean ere bai, beste munduko Euskal Unibertsitateak, Oxford, orduan Reno, unibertsitate asko daude, Euskal gaietan, Euskal kulturan, harremanak, gure unibertsitateekin harremanak zituztenak. Hori ere legean aipatzen zen. Eta beste puntu bat euskerarena. Euskerarena bereziki jarri genuen legearen barruan, esatarian, legearen barruan, erkidego honetan euskera eta gaztelania ofizialak direla, baina euskera berezko hizkuntza dela. Zeren eta azken alde honetan trampa horretan eroritzen ari gara, 2 hizkuntza ofizial. Eta ez da esaten euskera berezko hizkuntza dugula. Eta berezko hizkuntza izateak esan nahi du, bete behar berezia ditugula. Eskubideak eta bete beharrak. Hori legean artikulatuan ere azpimarratze genuen. Eta aipatzen zen ere bai, EUS sistema ireki horretan, lehen garrantzia eman behar geniela, bai euskerari hizkuntza bezala, baina bai euskera ikergai bezala eta euskal kultura ikergai bezala. Ez da euskera komunikatzeko hizkuntza bizi bat bakarrik, baizik eta euskeraz ere ikertu egin behar da, eta euskal gaietaz ere ikertu egin behar da. Hori, 2004an. Urtea pasa dira, eta nola ikusten dudan nik 2023an gaia. Ni orain kanpoan nago. Orduan, oraingo irakurketa egiteko 2 dokumentu aztertu ditut, bat, Agirre Lehendakari Zenterren egintzan azterketa bat, soziologiko bat oso ona, non aztertzen zen Euskal Unibertsitate Sistemak zer ekarri dion, da ze aportazio indizkion Euskal Gizarteari. Hor talde bat oso ona egon zen, eta oso azterketa ona da. Eta gero, azkeneko urtetan egin diran plan estrategiko guztiak Euskal Unibertsitate Sistemaren inguruan. Hor, evoluzio bat egon da, eta azkeneko 4 urteko planak, sistema horretan 2 organo jartzen genituen garrantzi handikoa. Bat, Unikual, garaian, Espainia zeukan aneka, ezagutzen ez dute, aneka, eta denak Espainiako anekari begira. Orduan, gu pentsatu genduen gure sistemak ere behar zuela bere kalitateko agentzia, eta hor hartu genuen katalanen eredua. Eta horrek garrantzia berezia du zen, eta titulazio guztik, validazio guztik, puntuazio guztik, pasa bertuten ez Madridetik, baizik eta Unikualetik. Eta beste puntu bat, garrantzia zuen Euskal Unibertsitate Sistema horretan zen, 4 urtetarako plan estrategiko bateratuak, kontratu programarekin.
Hori gola planteatu zen, orain 2023an begiratu zer egin dugun, nik uste, oraingo EU sistema, erkidegoko 3 unibertsitateen sistemak, oso ekosistema konplexua dauka, 3 unibertsitatez gain agentzia eta unitate asko dauzka, eta gero gaine harremana du Euskal Zientzia eta Teknologia sarearekin. Osea, hor ere, bi sistema horiek gauza asko dauzkate konpartituta. Nik uste azkeneko oraingo plana ona dela, pixu gehiagoa dauka arlo teknologikoak, giza zientziak baino, beti, gure herri haure ala da, baina oso nabaria da, eta gero Euskal naziogintzaren inguruan zer aurreratu da, zer egin da Euskal Kampusa, zuk aipatu dezun oitako Europako kampus oitako bada, hor Nafarroa kanpoan gelditu zen, eta iparraldeakin daude harremanak, eta horren barruan bai sortu zela Agirre Lehendakari Center. Eta Agirre Lehendakari Centerren proiektu batzuk erkidegoa eta iparraldeko aliantzak dauzkate. Eta oraingo plan honetan sartu da beste plan bat, lau gune klusterra, berria da. Eta hor, Naparroa sartu da. Eta hor, da aliantza estrategiko bat, non daude? Erkidegoko teknologiak unitateak, batez ere teknologia alorreko departamentuk, Nafarroa eta iparraldeko Estia. Estiare, gaurko Estia, ez da orain da 20 urteko Estia, Estia da iparraldean dagoen ingenieritza fakultate oso potente eta dinamiko bat. Hori, datozen 4 urte horietan izango da kampus teknologiko konpartitu bat, Europan kokatzen dena, eta Euskal Herriko 3 unibertsitateak hartzen dituna, baina da teknologia. Eta kultura eta euskal gaietarako aurrena pentsatu bazan ere Euskal Unibertsitate lege horren barruan egitea bide propio izan du, eta sortu da Etxepare Institutua. Etxepare Institutuaren funtzioetako bada euskal kulturaren inguruko ikerketa mundu guztian zehar. Etxeparek ere harreman aditu nazioarteko hainbat unibertsitateekin, baina beti gaia da euskera eta euskal gaia. Baina hori, hemendik kanpo gelitu da. Eta, gero, zer daukan sistema horrek nire ustez hobetzeko, enekan garatzeko aurrena, unikualek nire ustez ez du behar duen gravitate zentroa hemen, baizik ere oso Madrideari begirako agentzia bada, baina aldatzen ari da. Nik uste eta hasierako pausuak okerrauak izan zirela, nik uste orain bideratzen ari dela eta hemen zentratzen ari dela. Eta gero, EU sistema horretan, plan estrategikoak ez dira plan desberdinen batuketa, baizik eta batera pentsatutako planak egin behar dira. Eta horretarako dago figura bat kontratu programarena. Eta hor kokatuko nuke, gero azken puntuan aipatuko dugun, eta egiteke daukagun UOK Euskaldun hori, o Unibertsitate Online Euskaldun hori, hasieran pentsatu genuen bidea ez da posible, baina 20 urte pasata gero, sistema horren barruan kontratu programa baten bidez, edo gitzen dugu nola, oraindik egiteke dagoen proiektu bat. Xabier, zer gehituko zenuke zera honetara, pixka Roldanek eta Angelesek, ez? Struktura egitura, ez? Administratibo, universitario horretan, euskal gaien ikerketa, euskarazko ikerketa, zuk belanualdi bat behar bada gazteagoa izaki, eta unibertsitatetik nola ze esango zenuke? Lehenengo eta behin plazer bat dela entzutea zuzenean, ze egin duzu errepaso bat momentu batean, baten du aleginik gabe, eta eman dituzue pausu asko, argi utzi dituzue zenbait gauza esplikatzen dutenak nun gauden, eta nun ez gauden. Nik igual, permitituko dio nire buruari postestrukturalistago jartzea, zuek strukturari buruz hitz egin duzuelako, eta nik uste dut nire buru aurkeztu behar dudala millennial bezala, eta horrek badaukalako bere garrantzia. Nire izan da, edo nirearen inguruan egon da, lehenengo belaunaldia dena euskeraz ikasi duguna. Eta hori, momentu batean, zure artikuluaren hasieran Roldan esaten zenuen, ni eskorra naiz, eta permitituko dira zui irakurtzea, ez harriak botan edizkizu dalako. Eta honek permitituko dialako gero gauza batzuk esatea. Poza emateko.
Ez dago Euskal Unibertsitaterik. Horrela esaten duzu, 51. orrialdean. Zoritxarrez ezkorra naiz. Nire erantzuna hurbilago ala urrunago dago Euskal Unibertsitatea 2022an, urtebete pasatu da. Nire erantzuna argia da, urrunago. Claro, nik permititzen duen buruari baikorra izatea, zuek ezkorrak izateko elementu batzu jarri dituzuelako. Zuk egin duzu aukera galduen historiografia bat, nik aukera hartu ditzakegun aukeren apologia bat egingo dut, ezta? Eta nik uste kontrapisu beharrezkoa dela ez ados ez nagoelako zuekin, baizik eta ados nagoelako. Eta ezin dugulako permititu baikortasunik gabe jardutea, edo ezin dugulako permititu eskortasunetik bakarrik jardutea. Hori Gramscik nik uste dut oso ondo planteatu zuela, ez? Inteligentziaren aldetik eskor eta borondateren aldetik baikor, ezta? Orduan nik uste dut zentzu horretan ez dela egia. Euskal Unibertsitatearen proiektua porrot oso izan denik, konfetiak botatzeko moduan ere ez gaude. Baina nik uste dut aitortu behar dugula, eta Jon eta Biok hori planteatzen genuen pixka bat artikuluan, lehen posible ez ziren gauza asko posible direla gaur egun eta posible izango direla hemendik aurrera. Eta nik uste dut hori aitortzea ez dela naif izatea, hori da, nik uste dut daukagunaren aitortza bat, ez? Ikasketa guztiak euskeraz egin ditut, ikastolatik hasi eta institutoa, unibertsitatea, masterra eta doktoregoa eta tesia defendatu nuen euskeraz, dena oso urtebeteko estantzia bat Galesen eta beste 6 hilabete Londresen izan ezik, ingelesez egin dituenak, beste guzti euskeraz egin dut, eta hori berria da, eta horretziko dut momentuz. Bai, ni ezkorra izan naiz, eta ezkorra izan nintzen artikuluan, baina, ezkorra izan naiz eta ezkorra izan nintzen artikuluan, baina modu positiboan, baikorrean ni oso optimista naiz, ere ez pentsa hemen etorri naizenik hor, baina, azken batean ere inguru batean, rodauek jokatu behar ditugu, baina egia esan da ikuspegi estruktural batetik ezkorra naizela hori aitortzen dut. Nik uste, asko aurreratu dugula, da gaine atzera gute balimagea guk, zer? Asko aurreratu dugula, guk gaztelaniaz ikasi genuen, kanpoan ikasi genuen, Zaragoza, Valladolid, beste momentu batetan gaude. Baina horrek ez du esan nahi asko gelitzen zaigula egiteko. Baina asko egin dugu. Baina hemen gaude ere bai esateko zer falta zaigun, ez da? Bai, Xabier zuri guain luzatuko izu galdera eta pixka bat pasako gara Unibertsitate Euskalduna, izate horri, eta zuk esan duzu, euskaraz ikasketa prozesu osoa egindako lehen belaunaldia, ni ere bai, banaiz, beraz mileniala naiz, eta poste naiz, enekian. Baina, artikuluan esaten duzu, bainak ere aipatzen dituzu, eta esaten duzu, literalki, harrigarriki euskara, zientzia eta humanitateen hizkuntza bihurtzetik inoiz baino hurbilago gauden garaiotan, euskaran sinisteari utzi diogu. Zer dago, esaldi honen atzean, zertzen nuen buruan, edo? Bai, guke, Jon eta Biok, Jone Gurugulzarri eta Biok planteatzen genuena pixka bat zen Amuriza aitaren, alabarekin ez ginen sartu. Amuriza aitak egin zuena beste horretan aipatzen zirela, euskarak hartu behar zituen gailurrak, ez da? Eta nik uste dut, Angeles planteatzen zuenaren lerroan, euskara bihurtu delaz bakarrik euskal gauzei buruz hitz egiteko, baizik eta gauzei buruz hitz egiteko zera bat, eta gaur egun ez dago arazorik matematikari buruzko doktorego tesi bat, edo fizikari buruz, edo Edgar Allan Poeri buruz euskaraz ikertzeko, ez da? Eta hori oso positiboa da, eta nik uste dut hori egiturazko aldaketa bat dela. Baina bai pentsatzen dut, eta hau apur bat esango dut ez horren beste egituratik, baizik eta unibertsitateak habitatzen ditugun ugaztunon perspektibatik. Azkenaz, pertsonaz osatuta gaude eta ugaztuna gara. Gure bizimunduaren planteamentutik, zalantza sortzen dizkitia urrunago edo hurbilago gauden. Eta guk konpondu du gauzia esan ez bai. Hurbilago gaude eta urrunago gaude. Biak beste leku diferente batean gaude. Zergaitik uste dut hau, nire ustez neurri batean ezinak sortzen dituelako automatikoki grina batzuk. Eta ezintasunean, ez dut esango eroso, egon garenik, ez dut uste eroso egon garenik edo zaretenik, baina ezintasunak permititu du grina batzuk sortzea eta ezintasunak sortu ditu nolabaiteko dinamika batzuk.
Eta gaur daukagu beste problema diferente bat, edo beste problema batzuk, eta da, ematen du gaur egun ja ezintasun horiek ez direla existitzen. Ematen du gaur egun ja lortu dugula, eta ematen du emakume eta gizonen arteko berdintasuna bezala, badirudi ja ez dagoela desberdintasunik, ezta? Eta orduan, ausartuko nez esatera, relajatu gara. Relajatu gara, nire ustez nolabait lortutzat eman ditugulako zenbait lorpen, zenbait aldarri, lortu ditugulako neurri handi batean, baina lortu ditugunez ematen du ja lortuta daudela. Eta ez daude lortuta. Eta nik inguruan ikusten dudana, nire inguruan oso modan dago ikaslei buruz hitz egitea. Eske gaur egungo ikasleek egiten dute hau, gaur egungo ikasleek egiten dute bestea, nik lankideengan ikusten dut. Lankideengan eta ikasleengan ikusten dudana da, euskararekiko jarrera instrumental eta merkantilizatu bat, neurri handi batean. Baina hori ez da sortzen ex nihilo, horrela sortu delako, hori da egokitu garelako, nolabait estrukturak eskatzen digun, edo merkatuak, edo denalako legeek edo eskatzen diguten zera horretan, ezta? Eta zentzu horretan euskaraz aritzeak, idazteak, irakurtzeak, nahi erabiliko dute adierazpen hau, errentatu egin behar du. Edo nolabait, errentagarria sortatu behar da, eta nahi erabiltzen dut hau, ingelesetik gaztelaniara karretakoa, eta euspanglis horretan pentsatuta dagoen esaldi bat delako, eta euskarak ez du errentatzen. Sentitzen dut, baina euskarak ez du errentatzen. Eta hor badago, badaude variable objektibo batzuk eta subjektiboak ere badirenak, desincentibatu egiten gaituztenak, euskaraz gauzak egiteko, euskaraz unibertsitate egiteko, euskaraz irakurtzeko, euskaraz eztabaidatzeko, euskaraz formatzeko, euskaraz eztabaidatzeko, eta zentzu horretan inoiz baino hurbilago gaude, baina inoiz baino desincentibo gehiago daukagu euskaraz eta euskaratik egiteko. Askoz errentagarriago delako, bai Unibaskentzat, bai Anekarentzat, eta bai Deusturentzat, zein Mondragonerentzat, zein NHUrentzat, ingelesetik egitea, ingelesez, edo espainieratik egitea eta espainieraz. Eta ikasleek badakite eta nire lankideek badakite. Orduan zentzu horretan urrunago, hurbilago, bai. Angeles, ez zango zenuke? Bueno, nik uste asko aurreratu dela, baina gero eta gehiago entzuten dugu bi hizkuntza ofizialak. Eta bi hizkuntza gaztelania eta euskera pare izango balira bezala. Eta da trampa, baina trampa izugarri bat. Eta lege proiektu asko eta azken legeetan ahaztu egiten dira, o ahaztu egiten gara, euskera berezko hizkuntza dela. Eta gaine hizkuntza gutxitua dela. Eta guk ez balima dugu euskera garatzen, nork. Osea, munduko patrimonio bada, eta gure esku dago, tapatu da. Eta batez ere alderdi batzuk, tapatu dute. Orduan hor ikusten dut izugarrizko arriskua. Eta hori oso argi jarri balimazen ere Gernikako estatutuan ahaztu intzaie. Orduan ikusten da aipatu behar dela behin eta berriz. Bi hizkuntza ofizial, berezko hizkuntza euskera, bat hemen dago eta beste hemen dago. Horre behar dut diskriminazio positibo bat. Eta hori egon behar dugu behin da berriro horrekin. Ahaztu zaigulako eta hori eozin tokitan ere hola ematen delako, hola planteatzen delako. Zertan aurreratu dugu, zuk esan dezun bezala, gaur egun unibertsitateko gradu guztiak euskeraz daude. Baina ez dezagun ahaztu, graduaz aparte masterra daudela, eta masterrak ez daudela euskeraz. Lehenozian lizenziaturak. Orduan graduak euskeraz daude, EHUn ere bai. Arrasate unibertsitate euskalduna da. Kooperatiba eta unibertsitate euskalduna da. Eta Deustok ere asko aurreratu du euskera mailan. Bueno, sistemako legea egin genuenean ere Deustori dirua emate zitzaia, baina edozein gauzetarako. Baizik eta euskera eta euskal gaia garatzeko, ez edozein gauzetarako. Orduan hori ere bideratu da pixka bat. Hori hola barima da ere, beste gauz bat nahiko aipatu nahi nukena da, azken garaian, hitz zentroari eman zaion babesa, bazen garaia. Zeren, euskara ez da komunikatzeko hizkuntza bat, baizik euskara eta euskararekin lotutako industria ere bultzatu behar da. Eta urte askotan, dirua junda beste toki batzutara. Eta, bueno, berandu balima da ere, iz bezalako zentro bateri, isa eta hola batzen dituna, hemengo batzuk oso ondo ezagutzen zutena, bazen garaia bultzada bat ematea. Zeren eta da, euskararen industria. Eta gero, bueno, asko egindare bai UEUtik. UEUtikan azken urte horietan ere, euskara eta unibertsitatea binomi hori josten, UEUko komunitatea hor egonda. Eta hor, asko eginda, osea, ez gara iritsi momentu honetara, UEUrik gabe.
tesiak egin dira euskeraz, ikasten da euskeraz, argitaratzen da euskeraz, eta hor dago UEU. Eta gero, zurekin ados nago, euskera behar dula militantzia. Behar du bizi. Euskera da hizkuntza bizi bat. Ez gramatika hutsa. Euskera bizi bat. Eta behar du, oain dela 20 urte militantzia behar zuen, eta oain ere behar du militantzia, o grina, o kompromisoa. Orain digan ere arrisku handian dagoelako. Eta euskera da gozatzeko hizkuntza bat, eta bizitzeko hizkuntza bat, eta gu bakarrik gaine garatuko dugu mundu mailan euskara. Hori izbali baduko gorki, niko handigan arrisku asko ikusten ditut. Osea, trampa legalak, baina izugarriak gaine. Izugarriak. Zer esango zenuke, Roldan, Nafarroatik? Kanpotik ikusita, kanpotik Nafarroa, kanpotik ikusita, unibertsitate publikoan bai somatzen da ikasle mailan, nik ezagutzen dudana, behar bada orain dela urte batzu baino gehiago entzuten da euskara taldeak, euskararen errebindikazioa ez da egite. Igual impresio personala da, baina ez da sistemaren barruan, gero horrek... Guk egia esan da, gure egoera ez da zuen egoera, noski asko zaulagoa da, eta azken urteotan, esfortzu handia egiten ari da, gure egoera ez dela zuen egoera, asko zaulagoa da, eta zentzu horretan, Nafarroko Unibertsitate Publikoan azken urteotan esfortzu handia egiten ari da euskarazko asignatura berriak jartzeko, eta batez ere lehenengo ikasturteetan. Eta ez hainbeste, ikasle euskaldun batek eman dezala euskara edozein asignatura ematen dula, ez. Bazen, ikasle gehien jasotzen aldituen. Eta gero, bai nik somatzen dudala egungo gazterian militantzia hori jeitsi dela, ez oroar. Euskal Herri osoan, baina Nafarroan, nik zuzenean esautzen dudana, ikusten dut, 3 seme alaba ditut, orain adina hauetan eta etxean bertan somatzen alduzu, ez? Baina oroar ikusten dut, ez? Garai batean, guri batzutan gertatzen zaigu, asignatura bat euskarazko etortzen zaizkigula, ez dakita nik adibidez, zuzenbidean historia, zuzenbidean, lehenengo mailako, enborrezko asignatura bat, etortzen zaizkigu. Zuzenbidekoak, goizekoak, arratsaldekoak, titulazio bikoitzekoak, eta guztiak batzen zaizkigu. Karo, ja ikasle batek, klasea arratsaldez ematen dela, goizez arratsaldez joan behar dut, bagean gaztelaniazko asignatura apuntatzen naiz, ez? Pereza puntu hori, garai batean, zenuen gure garaian, ez? Pentsa ezina zen, orain gertatzen da, ez? Edo eta gero ere gertatzen zaigu, karo, unibertsitate guztietan ere, hainbat asignatura ingelesez ematen hasi garela, eskaintzen, gurean bertan. Ez, eta ikasle euskaldun asko, ingelesa dakitela, bagian eta esatzen zait gehiago ingelesan apuntatzea hola ingeles teknikoa, euskara errazagoa daukat, badaudela hor faktore batzuk eskapatzen zaizkiguna pixkatola lehenengo ikuspegi batetik, ez? Kasletan, ez dela guztia txuri eta beltz, ez? Eta gero ere Nafarroan gertatzen zaigu hemen gertatzen ez zaizuen, hainbeste gertatzen ez zaizuen gauza bat. Zoik baduzu zuen agentzia, zorionez. Zorionez zuentzat, hor ere hitz egiten algenuen luze eta zabal horren inguruan, ez? Eta ikuspegi oso kritiko batetik. Baina, esaten dizuet zorionez orain esan behar dugunaren gatik. Nafarroa, bakizuen nola deitzen dugun Nafarroa agentziei dagokionez, eta nola deitzen zaigun, territorio aneka. Gu gara territorio aneka, jerga hori da, ez? Zer esan nahi duen anekaren lurraldea izatea? Guk ez daukagula berezko agentziari. Gure agentzia gu akreditatzeko aneka da. Honek zer esan nahi du gurera ekarrita? Euskaraz argitaratzen baduzu, ez dizutera kontatzen deus ere. Eta euskal gai baten inguruan idazten baduzu, ikuspegia da regionala edo antzekoak.
Eta ez dut hitz egiten ja politikaz, ez? Eta badakigu ere epaimai horietan zer nolako jendea dagoen. Karo, honek zer ekarri du? Karrera akademikoa egiten ari den jendeak, askotan euskarari, lehentasun bat ez emateak, adibidez. Eta hori gertatzen ari da Nafarroan, eta oso jende militantearekin gainera, ez pentsa, baina azkenean, akreditazio bat lortu behar duzu, 6 urteko bat lortu behar duzu, eta abar guztia, ez? Eta hori gertatzen ari zaigun Nafarroan, ez hainbeste hemen, ere bai, ez pentsa hemen libre zaudetenik honetaz, baina han daukagun egoera askoz larriagoa, latzagoa da, eta batzutan kontratu bat horren menpe dago, eta bizitza proiektu bat, ez? Eta azkenean pairatzen duenak euskarak eta euskal kultura. Horregatik zuen horrelako garrantzia gure euskal agentzia lortzeak. Ez que bestela izango ginen territorio aneka, gu ere. Eta horregatik hartu genduen katalanen da eredua, baino debaluatu da. Ez da guk diseinatu genuen agentzia, alare zuena baino gehiago da. Zuena baino gehiago da. Baina garrantzi izugarria, eta gero ze trampa eginda, Espainiako toki askotan sortu direla agentziak, delegazioak. Agentzia Extremaduran, agentzia Murcian, debaluatzeko era beti hori izate du Espainik, ez da? Sortu kopiagatzeko. Eta hemengoak ere, pixka bat debaluatu. Baina aurrena agentziari eman zitzaion maila ere zan, ez dakit lakoa ezagutzen dezuten, lakoan dago sailburu ordetza bat, unibertsitatez, sailburu ordea. Beste sailburu orde bat, agentziako burua, jazen maila. Agentzia hortatik pasabertutelako Deusto, Arrasate, EHU, publikoa deitzen dena, baina nazionala ez dena, denak artik. Beste diseinua da. Uste, zerbait aurreratu dela, gelditzuko da, baina alare ez gauden territorio aneka. Baina alare asko dago betzeko. Asko dago betzeko. Zure hori, eta gero gaine, hemengo unibertsitate publikoa, beste unibertsitate espainola bat balimata bezala, publiko hori da espainola, nazional espainola. Ez bakarrik personalari kudeaketan, orain dagoen salsare hori da, Espainiako legea aplikatzen ari direlako. Pixka bat honekin lotuta, baina beste zera bate, eremu batera edo hurbileko batera joan da, ez? Hirugarren ezaguarria, hau pixkatik gol, galdetegian ez dago, eta igual bertsolari bezala imarko zu, ez herritarra zen, hirugarren ezaguarria, eta otu zait esaten ari zareten honetan, ez da, nolabait euskaraz ikertzeak, ez dula errentatzen, ez? Nolabait herritarra izateak ulertuta, alde batetik nik ulertzen dudan, ez garai hartan formulatu zanean, nolabait unibertsitate demokratikoa edo, esan nahi dut irismena, ez, guztiei ematea, eta beste alde batetik ulerliteke gizarteari transferentzia, herrigintzari nolabait ekarpena eta gizartearekin harremana, ez? Orduan, hori lotzen badugu galderan euskaraz ikertzen, euskaraz transferentzia hori egitean, hori nola ikusten duzue? Eta gaitegian baita ere, zer ikertzen da, zuk esan duzu, eta zer ikertzen da. Eta ikertzen den hori, erregio mailako edo txikia den kontua, baina agian herrigintzari begira importanteak. Azken urtetan, orain dela 20 urte, edo oraingo tesigaiak asko aldatu dira. Lehengo tesi asko ziren, Extremadurako moskitoa. Erdiaroa Salamankan. Hemen nire baduko erdiaroa, hemen nire baduzkau. Orduan, azken urtetan, euskal gaiako, hemengo gaiak gehiago ikertzen dira. Tesi gaiak errepasatzen direnean, gai gehiago daude hemengoak. Ez teknologikoa bakarri, baizik giza zientzietakoak eta horrek izugarrizko garrantzia da. Ez dakit hori unibertsitate herritarra izatean da, izatea den, baina da gure gizarteko gaiak unibertsitatean ikertzea, ikerketa gai izatea hemengo gaiak. Nik uste hor asko aurreratu dela, askoz gehiago egin genezake, baina orain dela 20 urteko tesi izenburuak eta oraingoak oso desberdina dira. Zorionez. Nola ikustu duzu besteok? Eta, transferentzia hori nola gertatzen da pixka bat,
herri proiektu bati begira, Nik igual bai, aipatu nahi nuke, herri guztiak dira espezialak, ez dut uste herri normalik badagoenik. Baina herri berezi batean bizi garela, eta behar bada unibertsitate maila, gero kontatuko izu zergatik uste duen unibertsitatea bera krisian dagoela, baina unibertsitate bezala herri unibertsitate bat behar bada ez daukagun arren, are gutxiago nazionala, are gutxiago publikoa eta bar, bai ditugula eragile improbable batzuk, adibidez jakin, adibidez UEU, egin dutenak herri unibertsitate horren lana, ezta? Eta zentzu horretan proposatu nuen mai honetan, behar bada egin behar diren lan horiek dezentralizatu direla eta egin direla beste modu batzutan. Ez behar bada egin ziteken guztia, edo egin behar genuen bezala, baina egon dira lanak. Eta nik uste dut, badela leku bat jakin bati aitortzeko. Egin dituen ikasketak, ikerketak, egin duen zabalkuntza lana, eta inkluso berrikuntza lana ezagutza hori jendarteratzeakoan. Bai, erabat ados esan duzuenarekin, eta bide honitz daude elkarrekin unibertsitateen artean, edo bakoitzak bere kabuz produktu, ulertu ezazue produktu hitza noski, kakotxa artean, herrikoiagoak egiteko, ez? Ez dakit, udako ikastaroak, ez? UEUren udako ikastaroak, baina herrikoiagorik ez dago, ez? Herri honetan, ez? Eta olakoak, ez? Orduan, hortik abiatuta eta, bestelako ekintza batzuk bultzatuz, jarritu daiteke, zalantzarik gabe herri unibertsitatea eraikitzen. Herri hori ere, hitza potoloa da, polita, oso inklusiboa, baina unibertsitatera ere, unibertsitatea demokratikoa da, baina unibertsitatera ere ez da jende guztia ailegatzen. Orduan, herri pixkat, dut esan nahi, elite bat, baina pitin bat bai. Orduan, diot, herrikoia, baina, maila bateko herrikoia, ez? Herri batean bizi naiz, oso, gaina nire kuadrilla herrikoa dut, oso herri txikia da, eta nire kuadrillan 20 bat pertsona gara, eta unibertsitarioak 3 bakarrik. Orduan, diot, gizartea ez dela unibertsitatea, gizartea herria oroar unibertsitatetik kanpo ere dago. Orduan, kontzeptu horrekin ere nik uste egon gintezkela luze eta zabal hitz egiten. Beste kontu bat izango litzateke, adibidez, eta hori Angelesek primeran ezagutzen du daukan ikuspegiarekin, nola uztartu, nik uste geroz eta hobekiago uztartuta dagoela, hezkuntzaren ziklo guztiak unibertsitatearekin. Adibidez orain, FP unibertsitatearekin dituen zubiak, garai batean zutenak, baina askoz hobeagoak dira. Alde horretatik, egungo unibertsitatea askoz sanoagoa da, ez dakit nola esan, sanoago ikuspegi irekiagoa, ez? Eta ekuazio horretan, oso ekuazio positiboa iruditzen zaidala, ja ikuspegi nazionala esartzen badiozu, hortik ere oso gauza politak atera litezke, ez? Iruditzen zaita. Adibidez? Adibidez orain sortu berriak diren gradu dualak, Mondragon Unibertsitateak oso garatuak dituenak, eta adibidez gu orain unibertsitate publikoan hasi garenak, baina justu orain jarri behar duan adibidea Euskal Unibertsitaterako egian ez da adibideriko berena, baina orain adibidez gure tuterako kampusean hausnartzen ari gara tuterako FP-rekin hainbat proiektu elkarrekin egiteko eta bar, ez? Eta polita da. Diote, herrigintza egiteko, ez herrigintza kasu honetan nazionala, beste ikuspegi horretatik, ez? Por cierto, tutera esan dut, eta kontatu behar dizuet, pasadizo bat,
urtetan, Nafarroko Unibertsitate Publikoko kampusik euskaldunena Tuterakoa izan da. Zergatik, han fisioterapia ematen genuelako, ematen dugulako, eta batez ere Gipuzkoatik ikasle pila jaten ziren. Baina Deustuk fisioterapia jarri du, eta bukatu zaigu ratio hori. Sentitzen dugu benetan. Sentitzen dut, baina berri hau ematea, bai? Angelesek ere aipatu du, eta Roldanek ere bere artikuluan aipatzen du, ez? UOKen proiektua edo Euskal Unibertsitate Publiko virtual bat. Eta, UEUk ere nolabait hori du bere buruan, edo, urratsak ematen ere bai, edo horrelako bat, ezta? Alegia esan dugune Euskalduna nazionala eta herritarra behar bada digitalidadearen, unibertsitate digital batek, edo UOK bezalako unibertsitateak ekar lezake edo aukera bat izan daiteke, ez? Ze aukera ikusten diozue eta... Nik uste hor tren batzu galdu ditugula. Osea, UOK euskaldun bat, gain dela 20 urte posible zen, baina hor sartu da, euniz sartu da, baina gure ez da sartu. Baina beste tren batzuk ere bai, beste sare batzuk, osea, unibertsitateen arteko aliantzak kampus digitala sortu ziren, GBH-a, baina gaztelaniaz, eta Espainian ere beste batzuk, baina dena gaztelaniaz, horren nik uste trenak joan zaizkigula, eta gaine azken finean izan dira estrukturak, goitikan egin diran estrukturak eta burokrazia izugarri sortu dutenak. Nik uste horiek ez direla ereduak. Baina nik uste mundu digital honetan, oraindik ere aukera badaukagula, unibertsitate digital bat sortzeko. Niko nola ikusten dudan, horrena. UEU sustatzaile. Zergatikan UEU? UEUn sareak daukalako, UEUk ideak daude Deuston, daude Arrasaten, daude Iparralden, daude Nafarroan, eta daude EHU. Eta daude gaine, leheno gehiago zan, hasierako UEU harretan, adin desberdinetako jendea zauden, zauden txillardegi eta gazte-gazteak eran ginen, disiplina desberdinak, eta ideologiak ere desberdinak. Zan, nola betxere, adin desberdinak, disiplina desberdinak, ideologia desberdinak eta unibertsitate desberdinak. Eta oraindik ere UEUk hori badauka. Horrelako komunidade plural batetatikan, horrelako proiektu bat nire ustez sortu daiteke. Eta sortu behar dugu. Nola egingo nuken? Horrena talde sustatzaile bat eratu. Talde sustatzaile horretan, gutxienez 2 unibertsitate. 2, minimo. Batekin ez dugu zertxore egingo. Bi hori izan daitezken, Arrasate eta Nafarroa, Arrasate eta Estia, EHU eta Nafarroa, 2. Gutxinez 2. Baten pean ez dugu zertxore aurreratuko. Bigarrenik, erakundetan dauden personak ere bai. Osea, behar dira konplizeak erakundetan. Hau da. Autoridade pixka badaukatenak erakunde desberdinetan. Bestela, goitikan ez da ezer eraikitzen, baina behetikan ere ez. Pixka bat, konpliziak erakunde barruan. Hirugarrenik, eta ez du simetriakin egin behar, erakunde batzuen babesa. Ezinbestekoa lakua. Ezinbestekoa. Lakuaren babesari gabe, olako proiektua ez da aurrera ateratzen. Izan daiteke lakua eta Nafarroko gobernua. Izan daiteke lakoa eta foru aldundi bat. Ez du simetriarik, ez du foru aldundi bat balima dago, ez dute zergatikan 3 egon behar. Udaletxe bat balima dago, ez dagoete zergatik besteak egon behar. Asimetriarekin, lakoa barruan egonda, eta balima da, lakoa, Nafarroa eta foru aldunden bat. Eta gero beste eragile batzuk ere bai. Beste eragile batzuk, ikuspegia zabaltzeko. Eta gero hori talde bat, 10 bat persona, eta lanean hasi bihartik. Baina hileroko bilerakin. Eta aurrekontu txiki bat behar da. Paper batzuk idatzi behar direlako, eta bidai batzuk ere egin behar direlako. Ez da horrek, baina lanean hasi. Eta hasi egiten. Eta ze arlotan, nik uste gu arlo teknologikoan oso indartsuak gara, herri bezala, eta gure unibertsitateak ere bai,
ikusi nundik hasi aliantzak, baina lanean hasi. Lanean hasi oraindikan ere aukera badaukagulako. Behar bada hemendikan 3 urtea, beste tren bat galdu izango dugu. Tola ikusten dut. Roldan, zer esango zenuke? Zuk artikuluan ere aukera gisa aipatzen duzu hau. Bai, egia esan da, nire ikuspegi, ja, kasu honetan baikorretik, aukera posibilista, hortik ikusten dut, ez? Euskal Herriaz azten bagara momentu batean, orain, ez? Eta estatura begiratzen badugu, ez, UNED, Universidad Nacional de Educación a Distancia. Bueno, nacional, estatukoa, Espainiakoa. Izena da, hor. Bueno, orain, ez du bere izaera galdu, baina bere izaera presentziala galdu, baina pandemiaren ondoren eta digitalizatzeko pausu garrantzitsuak ematen ari da, ez? Baina, garai batean UNED zena, ja erreplika ezberdin izaten ari da, ez? Eta erreplika horietan, bata hain zuzen ere UOK da, ez? Eta UOK, ezin zaio deitu Kataluniako Unibertsitate Nazional Digitala, baina gerturatzen da. Eta gauza bat kontatu behar dizuet, seguruenik ez duzuena esagutzen, gehienek behintzat. UOK, dakizunez bezala, katalanez ematen du, irakasten du, eta katalanez argitaratzen dituzte haien materialak, eta bar guztia, ez? Katalunian daukaten, hizkuntzarekiko, araudi bitxi horrekin, ez? Naiz eta zu katalanez jaso, erantzuten aldituzu azterketak adibidez gaztelaniaz, eta holako gauzak, ez? Hori euskararekin zailagoa da, zeta noski, zuk naiz eta katalana ez izan kapaza zara euskararekin ez zaigu hori gertatzen, ez da. Baina planeta taldeak, Kataluniakoa dena, bakizue, ikusi zuen unibertsitate virtual bat sortzeko aukera batez ere Ego Amerika eta Ertain Amerikari begira oso aukera interesgarria zela eta ikasle asko ekartzen altzituena eta hor negozioa zegoela. Eta hainbat unibertsitate pribatu ireki diren bezala, haiek ere bere proiektua zeukaten, ez? Eta proposatu zuten, baina, karo, gaztelaniaz egin behar zuten. Eta Katalunian ezin izan zuten egin, generalitateak ukatu ziotelako. Orduan, zer egin du planeta taldeak, unibertsitate bat sortu, erdaraz, noski, eta Kataluniatik kanpo. Sekulako arrakastarekin. Nola ditzen da? Universidad Internacional de Valencia. Hortaz, bakizuen undagoen kokatuta. Eredua, Universidad Internacional de La Rioja. Ez dakizu, ze arrakasta dauka, pribatuak guztiak. Ze arrakasta daukaten. Eta hori da egoera, momentu honetan, merkatuaren egoera. Gogoratzen dizuz esan duzula baikorra izango zinela. Bai, eta baikorra izango naiz. Orduan, karo, orduan, hauek ikuspegi merkantilista batetik hori sortzeko gai badira, nik uste guk antzeko produktu bat sortu dezakegula euskaraz eta Euskal Herrirako, naiz eta horren, hainbeste diru ez lortu, pixkat defizitarioa bada ere, baina, olako unibertsitate bat sortzeko aukera hor dugu. Orduan, unibertsitate virtual bat sortu daitekela, arazorik gabe. Unibertsitate hori publikoa izan daitekela, zalantzarik gabe. Eta, Angelesek esaten zuen bezala, ez da zergatik zerotik abiatutako unibertsitate bat izan behar.
sortu daitezke eta izan daiteke zerbait graduala, hain zuzen ere, unibertsitate ezberdinen arteko akordioekin alegia. Hausnarketa bat egiten badugu, lehen aipatu duzu hemen, ez? Euskal Herriko Unibertsitateak gradu guztiak bikoiztutak ditu. Beraz, ikasle euskaldun batek, matematika ikasi nahi duela, euskaraz egin dezake. Zuzenbidea ikasi nahi duela, euskaraz egin dezake. Zoritxarrez ez Iruñean, magisteritza kenduta, baina ona etor daiteke eta ona etortzen dira, nafarpila, ez? Momentu honetan, arazoa masterretan daukagu. Zalantzarik gabe. Baliatu dezagun aukera hori. Egin ditzagun master interunibertsitarioak, baina euskaraz. Zergatik ez ditugu egiten. Lehen aipatu duzu adibidez. Ez dela aipatu duzu, baina gero ez gara saltza horretan sartu. Genero ikuspegia. Euskal Herriko Unibertsitateak badu bere genero masterra. Nafarroko Unibertsitate Publikoak badu bere genero masterra. Biak zoragarriak. Sortzen egongo gara, teknikariak Euskal Herri osorako, ez nahi sartu behar, zein den bata hobeagoa, zein den bestea hobeagoa. Bata zein bestea erdara hutsean. Ez da genero masterrik euskaraz. Egin dezagun adibidez genero master bat euskaraz. Zergatik ez? Eta horrekin, identifikatu ditzazkegu hainbat gai, irakasleak bilatu, ikusi hain zuzen ere, hor giharra daukagun, eta bultzatu, oso erraza da, master interunibertsitario bat egitea. Oso erraza. Behar duzu unibertsitate koordinatzaile bat, eta martxan jarri. Eta horretarako, lehen aipatzen nituen estruktura horiek garrantzitsuak dira, baina estruktura horiek gabe ere egiten alditugu. Zergatik ez? Nola ez daukagun master bateratu bat Euskal Herri osorako, Euskal Filologiakoa? Pentsa ezina da, ez daukagu. Ez daukagu. Euskal Zuzenbidearen inguruko master bat. Deus ere. Pasatzen dena da, unibertsitateak elkarren artean kompetentzia daukatela. Eta interesa daude. Orduan, horregatik ez balimada pentsatzen sistema bezala, eta ez balimada egiten unibertsitateetatik kanpoa, eta hor unik hor sartzen dut. Ez da aterako. Ez da aterako unibertsitateak bakoitzak bere esparruan nahi dulako, bere kampus digitala nahi dulako. Orduan, horregatikan egitekotan ere egin behar da, unibertsitate guztietan kanpo ez da, barruan dagoen sare batetik. Eta horregatikan UEU egin dezake eta behar bada beste batzuk ez. Eta egitura askorik gabe, hasi bat, horrena titulu bat, gero bi, gero hiru. Arrasateko unibertsitatea ere, eskotan Iñakik ere aipatzen du, honetan UEU unibertsitate online honen bultzatzailea beti izan dugu Iñaki, nik ez dautu da bezala, Iñaki alegria azkeneko ez dakiz emat urtetan. Mondragongo unibertsitatea lehen hori izan zentroa txiki bat, ez dakin nungo bat, oin da unibertsitate bat, hasiera izan diteke txikia. Titulu bat, unibertsitate guztitatik kanpora, unibertsitate barruan konplizeak, ez goran bakarrik, erdian ere bai, konplizeak, hasi, eta aurrena bat izango da, gero bi eta gero hiru izango dira. Publikoarena, nik ez diot horrei garrantzia bat, zer da publikoa? Zer da publikoa? Gaur egun publikoa deitzen dena da, Espainian balima daude, Espainiko funtzio publikoaren azpian dagoen legedia. Persona kontratatzeko ere arazoarekin. Behar bada, hobea da, kooperatiba txiki bat. Behar bada, hobea da, elkarte bat. Ez dakit, zer dan, publikoa ulertzeko ere asko daude, tartean balima daude udaletxe batzuk, eta balima daude hola, publikoa da ere, bai. Orduan, publiko horrei jartzi nik olako... Publiko asterisko. Asterisko, publiko asterisko, porque publikoa balima da, Espainiko funtzio publikoaren azpian dagoen publikotasun bat, ate guztik itxita dauzkagu, zeren eta personala kontratatzeko ere pega dauzkagu.
figura juridikoa izan daiteke, momentuan, pensatzen duguna. Hola sortu ziren ikastolak, hola sortu dira mila gauza herri honetan. Imaginazioarekin eta zerrikituk aprobetxatu eta aurrea. Ta txikitik hasi eta taka, aurrera. Xabi, zerbait egituko zenioke honi? Bai, nik uste dut bete-betean jo duzuela, nik uste dut aukerazko daudela baliatu gabe ditugunak, baliatzeko daudenak oraindik, eta nik uste dut atzera begiratuta, eta badaukagu 50 urteko korpus bat ikusteko UEUk zer egin duen, nik uste dut lezioa argi dagoela, eta Euskal Unibertsitatearen hipotesia ez du EHUk, ez Deustuk, ez UPNak, ez Mondragonek, ez UPPak, ez Estiak, ez Eunisek egingo. Hori seguramente egingo dugu, hauetaz gain, hauen azpitik eta hauetan zehar. Nik zentzu horretan bat. Gero, unibertsitate digitalarena, sentitzen du kontrapisuarena egitearena, baina niri unibertsitate digitala esatea iruditzen zait, unibertsitate elektrikoa esatea bezala. Bai, argindarra izango du. Edo unibertsitate simbolikoa, bai, zeinuekin lan egingo du unibertsitatea, zer ez da digitala gaur egun. Ezotea garen ari pixka bat gure fedea jartzen, nola baiteko Second Life batean edo metabertso batean, hori plataformak bere horretan ez gaitu salbatuko. Salbatuko gaitu sareak, sareak, pertsonen arteko sareak, gauzak egiteko grina sortuko duen sare horrek, ez? Orduan, zentzu horretan nik bai izango nukena da, Unibertsitate Digitalarena, Euskal Unibertsitate Digitalarena ez dut uste soluzio bat denik, ez dut gehiagi sinesten soluzio horretan, baina bai diruditzen zait interesgarria daukagun problemari buruz hitz egiteko, edo daukagun problemari buruz beste ikuspegi bat garatzeko. Nik uste dut salbatuko gaituela, sortuko dugula Euskal Unibertsitate bat, digitala izango dena, bai ala bai, Euskaraz eta Euskaratik unibertsitate hitzari zentzu aurkitu eta ematen asmatuko duena. Hor, komunitate baterik itzen bali badugu, Euskaraz eta Euskaratik eta Euskal Herriarentzat unibertsitatea zentzuz beteko duena, horrek funtzionatuko du. Eta orduan zentzu horretan esan duzunarekin ni ados nago. Behar duguna, internetetik kanpo, internetetik edo departamentuen barruan edo niri agente bikoitzen figura gustatzen zait. Behar bada ni ere ala naizelako, niri gustatzen zait. Pixka bate, zelula durmienteak izatea arreko guztietan. Bai. Eta igual hori, ikasle, irakasle, ikerlari, idazle, irakurle, fizikari, semiologo, astronomo, sexologo, literaturzale eta matematikarien sareak konspiratzen, publikoki, esan ez bai konspiratzen ari gara, enkajatzen dit. Baina bai iruditzen zait, sarea hitz egitea, nahiz eta baden internetez hitz egitea, ez dut uste batek beste ordezkatuko duenik. Interneten gauzak egiteak ez du sarea ordezkatuko, eta sarea osatuko da, eta eutxiko dio edo ez, sareak baldin badauka zentzua, sareko kideentzat. Orduan, nik uste dut, asmatzerako orduan etorkizuna, eta bi zentzutan, asmatu gabe dago, eta ez da ikusi beharko da, asmatzen dugun, nik uste dut UEUri aitortu behar zaiola, 50 urte pasatu dituela, ereiten, pasioz lanean, asmatu duela gauza pila bat, eta nik uste dut horregindako lanak ematen ezkigula pista asko, hemendik aurrera egin beharreko ez. Nik hori bai ez du. Oso serio hartuko nuke, jakin bezalako norbaitek zer egin duen, UEU bezalako norbaitek zer egin duen, zen nik uste dut etorkizuna hortik joan daiteke dela. Xabier esan dako gauz bat gustatu zait. Unibertsitate digitalean ari gerenean, ezin gara bakarrik digitalean aldeitxo. Nik uste dut UEUk hori oso ondo egiten duela. Beti presentzialari garrantzia eman digulako. Lehengo UEUko urteak ere nola izpezian. Urtean zehar digitalean ez, korreoz, postaz, eta 15 egun alkarrekin. Orduan, unibertsitate digital berri euskaldun horretan ere, kombinatu behar dira, elkarri ikutzea eta digitalean lan egitea. Baina hori UEUk badaki egiten eta egin du eta egin behar du. Bestea da, anima igabeko unibertsitate elektriko bat, esan desun bezala. Nik uste hori UEUren animan o ibilbidean badagoela bi gauz horiek elkartzearena zen, eta UEU beti izan da sare bat, lehen esan dut da, unibertsitate desberdinetako persona, adin desberdina, batzuk iparraldean, bestiak Nafarroan, elkarren ondoan ez ginen beti egoten, baina tarteka elkarrekin egoten ginen, eta bestela komunikatzen ginen, hori da unibertsitate berria izan daitekena. Bai, nik erabat ados nago uste dut UEUk daukan erronka hori dela, eta gainera, uste dut momentu honetan UEU dela
Euskal Herri osoan eragile bakarra egiten alduena. Bakarra. Zergatik, zeta 1918an Eusko Ikaskuntza sortu zenean, hain zuzen ere Euskal Unibertsitatea sortzeko, etzen hori lortu, aurretik, 19. mendetik zetorren, Universidad Vasco Navarra dituriko proiektu horren azken, saiakera zen, eta dakigun bezala etzen lortu, ez? Eta gero transizioarekin Euskal Herriko Unibertsitatea sortu zenean pixkat helburu hori zeukan, izena bera hasieran inklusiboa zen, ez, gero beste gauza bat izan zen, zer gertatu zen Nafarroarekin, transizioan, eta ez, baina hasiera batean bere helburuan behintzat Nafarroa sartzen zen. Edonola ere, transizioan berriro ere Eusko Ikaskuntza birsortzen denean, pixkat ez dut esaten birsortu zela unibertsitatearen helburuarekin, hori ja alboratu zen, baina bai sortu zela atal ezberdinekin, eta orduan Eusko Ikaskuntza garai horretan, 80. hamarkada arte, iaia 2000 lehenengo urteetan arte, bai izan zela Euskal Herriko irakasle, ikertzaile eta barren topagune espezializatu bat. Hor batzen zinen Euskal Herriko unibertsitate ezberdinek zituzten beste kideekin zure gai berbera jorratzen zutenak. Hori desagertu da. Tamalez desagertu da. Eusko Ikaskuntzak beste bide bat hartu du, ez dut esaten, hobeagoa edo txarragoa denik, ez naiz hor sartzen, hau ez da kritika bat, ez da gutxiago ere, esaten dut, bakarrik gertatu dena, ez? Eta orduan ja, garai batean zeukan, ezaugarri hura desagertu zen duela, ez dakit, 15 o 20 urte edo. Eta izaera hori daukan bakarra, ueu da. Topagune bakarra ueu da. Bere udako ikastaroekin, bere taldeekin eta abar guztiekin. Orduan, eta gainera euskaraz, eta Eusko Ikaskuntzan egiten zen gehiena, erdaraz egiten zen gainera, ez? Orduan, ez dago besterik, ueu da bakarra. Orduan, daukagun bakarra denez, ez daukagu beste aukerarik, goazen indar guztiak hor jartzera. Eta ezin dugu, ez du inolako bideragarritasunik beste eragile bat pentsatzea, beste erakunde bat pentsatu, hausnartu, eratuta daukagu, hor daukagu, ez? Orduan, eta gainera, unibertsitate izenean bertan daukana, ez? Eta honekin batera gainera, gauza garrantzitsu bat. Nik uste ueu noski izen bat dauka eta izen ona dauka. Euskal Autonomia Erkidegoan zalantzarik gabe, baina baita Nafarroan ere, eta iparraldean ere. Eta hori ez da hola sortzen. Horretarako behar dituzu 5 hamarkada, ez? Eta hor emaitza batzuk, ez? Ikastaro guztiak argitalpenak eta barluze hori, ez? Eta aldizkari zientifiko bat, hor daukagu, ez? Orduan, goazen landare marabilloso hori ureztatzera, ez? Eta zaintzera, eta ea ez dakit modu digitalean, presentzialean, misto batean edo nola, baina nik argi daukat, lehen uste dut Angelesek aipatzen zuela jostun lana, ez? Argi daukat momentu honetan Euskal Herrian jostun lan hori egiten alduen
erakunde bakarra UEU dela, zalantzarik gabe. Bueno, barkatu oso ondo Angeles. laburtu duzu, UEU, baina da, euskera... Minutu batean, Angeles, ze publikoak ere igual zerbait esan nahi du. Euskera eta unibertsitatea, binomio hori, eta berrogeitu, eta apliko urtetan. Eta gero sare horretan daude gaine, ikerlariak, Piztu, irakasleak. Bueno, osea, da, binomio hori, beti izan du, eusko ikaskuntzak ere bai, baina eusko ikaskuntzak orain euskera badauka, baina leheno ez. Osea, historian ez orain bai, orain badauka, euskera berarekin dauka, baina lehenago ez. Baina UEU dauka euskera eta unibertsitatea, eta sarea, eta ikerlariak, eta irakasleak, en aktibo. Bueno, galderarik bauzue, komentariorik hemen zabetukoak, ikaragarrizko lanpila jarri dizuegu. Ez dakit, bestela Iñaki hemendik. Jarri hemen. Jarri. Ez, momentu bat, gauza bat lehenengo ni idekia deituko nuke. Katalanek arlotan gauza asko egin dute ondo, eta bat da izena, idekia. Eta bestea da, Erroldani edo, bueno, gu egun, neko ondo landu dugu gaia, eta ez da zaila, baina da erreza. Behar da, titulua jartzen duen agente bat nahiko babesa edo daukana titulua sortzeko, graduko titulua sortzeko, eta lehenengo bi graduak emateko urtean 2 milioi. Horrekin UEUk egiten du. Bai. Bueno, nik, adinagatik Angeles eta Xabiaren artean nago, ez dakit estrukturalista edo postestrukturalista nahi zen. Baina, bueno, zuek esan dako gauza duten ari da, oain dela ez asko, UEUko taldera baten, gogoeta txiki bat egin genuen, ea ze impresio genuen, kontuan izan agurten, EH-un matrikulazioen 150% euskeraz izan dela. Eta oso ondorio gazigo oso batea genuen. Batzuk oso positiboa, esan zuten, hori lehen pentsa ezina zen. Eta beste ez zuten, hombre, kontu hartze balima dezu, batxillergoan eta dabilen jendearekin, igual gutxiei. Bai? Deuston, okerrez banago, uste dut, hirutik batek euskeraz ikasten du, hirutik batek inglesez, eta hirutik batek gaztelaniaz. Gutxi horak. Suedian, oain dela 30 urte, guk lagun batek harri genuen, eta zate zigun, ezke Suedian, derrigortuta gaude, inglesez idaztera tesiak. Suedian. Orain Holandan, problema berdina daukate. Jendeak ez du tesiak holandez ez idazten. Orain, gogoetan usteet, askoz urrukiago dijoala. Hori bat, Roldani, animoak ematen lera. Zuk Nafarroko historia zerbait bakizu. Edo gutxi ezen txean entzun dezu. Aipatu dezu Bordel eta Paue. Bordel eta Paue, Nafarroan zatia hundi bat izan ziren. Bai? Antxo handiaren garaietan. Eta zango dira, ez jarri nostalgiko, eta atzera bota eta ez dakiz zer. Bueno, hain urruti jun gabe, Errioxa, nik esango duke, Bizkaiko enkarterria baino askoz euskaldunagoa dela. Eta ez bakarrik pelota gustatzen zailako. Askoz arrazoi gehiago batik. Orduan, igual kuestionatu behar duguna da, euskal lurra noraino izten den. Infinitoraino, ez? Bueno, Kepa azken hitzartzea, ja bukatu behar dugu eta. Zuk itxiko duzu, zure hitzarekin. Roldani entzun da, Bai. Roldani entzun da, danak posik, egin behar dugu, baina zailtasun handiak dauzkagu. Iñaki gaipatu duen ideia hori, izena jarri diogu nireki, eta aurkeztu dugu ganetanen oso polita da. Hori da, hor dago handian, eta ez digute kasurik egiten. Onartzen digute, hor dago txikian. Ikastaro master bat egitea, eta bar. Baina hola da, ikustea hemen, ondo ikusten dela. Hala ere, zailtasunak oso handia dira. Eta aipatzeko, EAEko plan estrategikoan, UEU ez da errekonozitzen agente bezala.
bat. Osea, unibertsitate guztien artean egiten da plan estrategiko orain egin dana 4 urterako, eta UEU, mesedez, ez da pensatu ere, eta ia lotxaten dira, eta izutu egiten dira hori planteatzakoan. Eta bi, ikusten duzu plan estrategiko hori, eta zer da gure horizontea zein da, impacto, nazioartekotzea, eta euskara ez da saltzen. Teknologia, enpresekin, euskara ez da saltzen ia. Hori oso larri da, kontestua markatzeko, ez? Baina positiboan ikusi behar dugu, eta zuk esan duzun bezala, goi daukagu ilusioa, zen master, hor dago ikergazte, hor dago jardunaldiak egiten direnak, eta giro ona. Orduan, eper dira lortu behar dugu eta gazte horiek atera behar ditu. Baina, atxeragoaz ez bakarrik gazteekin. Plan estrategiko horietan nik ikusten dut. Zerbait positiboa eraztea. Azkeneko plan estrategiko horretan, bai dagoela lerro bat eta jartzen du. Online prestakuntza etengabeko prestakuntzarako estrategia instituzionalik ez daukagu. Defizit bezala ikusten da. Bada zerbait. Eta gero, UEU egia esan da beste unibertsitate bat bezala ez gaituztela aitortzen, baino gaude zientzia eta teknologia sarean. Hori aurrera pauso bada. Aurrera pauso bada. Kehalako agente bat sare horretan. Eta sare horrek, EU sistemaz aparte, gure herri industrializatu honetan izugarrizko garrantzia du. Orduan, ne hain pesimistare ez naiz. Eta gero, horrelako irekia unibertsitatea berri hortan sortzerakoan, irekia online, nola, unirekia, ikasi beharko nuke, baina, igual, nik gradutatik nitzak hasiko, hasi behar dugu, masterrak. Graduak kompetentzia bestik ez dute sortzen. Ezin era hasi behar dugu erresetik. Masterrak eta indartsuak garen arlotan. Eta herri honetan, eta Euskal Herria osoa kontuen hartzen, da teknologia, eta da industria. Hor, oso argi. Oso argi, hor. Bai, minutu bat. Ez da izteagatik, baina aipatu dezuenez azken aldian unibertsitate plana, azken orduko berri bat, zuzenketa bat onartu da hainbat partidu politikoen artean, eta bai, ez daukat hemen hitzez hitz, baina bai sartu da indartzea euskarazko irakaskuntza online goi bitartez, egitu goratzen ez hobeto literalki, baina, mezua oso argia da, azkenean goi indartzea, online euskarazko irakaskuntza indartzeko, eta baita ere goi barruan daukagun proiektua laborategi egonkor bate garatzearena espreske aipatua dago, azken orduan sartutako zuzenketa batean, joan den urriak 18an onartutakoa. Plan estrategikoan positiboki bukatzeko. Oso ondo, eskerrik asko Xabier, eskerrik asko Angeles, eskerrik asko Roldan, da zue guztioi, eta segiko dugu.